Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 9 elkarrizketa bakarrarekin gatoz. Gaurkoan Mikel Mundinanorekin egongo gara hizketan. Urtarrilaren 13an Sarek Bilbon urtero antolatzen duen manifestazioaren inguruan. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1863 urtean, Londreseko metroaren linea bat zabaldu zen, munduko lehena. Urte batzuk geroago, 1875ean, Alfonso XII Bartzelonara iritsi zen Marseillatik Navas de Tolosa izeneko fragatan. Egun berean, baina 1923an, lehen hegaldia autogiron, Madrilen, Juan de la Cierva aeronautika asmatzaileak bultzatuta. Eta bukatzeko, 1951an, Nazio Batuen New Yorkeko egoitza inauguratu zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Osasun departamentuak musukoa erabiltzeko gomendio indartu du osasun zentroetan, zentro soziosanitarioetan eta arnas sintomak dituzten personentzat. Hezkuntzak iragarri du doan izango dela haur hezkuntzako lehen zikloa 0-3 bitartekoan Nafarroko haurreskolen sare publikoan famili guztientzat 2024-2025 ikasturtetik aintzinera. Nafarroko errepideetan 2023an hildakoak izan diren autoistripotan 43 baino gehiago bide irteerangatik izan dira. Gobernuak arreta handiz ibiltzeko eskatu du errepideetako joan etorrietan elur maila 800 metrora jaisten ari baita. Duela hilabete ez dago Iruñan Gabriela Reyes Sanduzelaiko bizilagunaren berririk. Atzo Sanduzelai auzoko bizilagun senide eta gertukoek manifestazio egin zuten emakumeaz oroitzeko eta kasua ez ahaztea eskatuz. Iruñako lantegi eskolek izen emateko epea zabali dute oraindik eta emakumeak hautatzeari emanen diote lehentasuna, eraikuntza sektorearen eskaera eta konpromisoak babesteko. Iruñako udalak plantillak indartu eta baliabide sozialak zabaldu ditu etxerik gabeko personentzat, temperatura baxuen aurrean. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Larunbatean alde batetik Tutun Platz bakarrizketa Altsasuko kulturetxean. Jon Plazaola bere sorlekura bere sehaskara itzuli da Tutun Platz humorezko ikuskizun berriarekin. Taula gainean bere lehen agerraldia egin zuenetik 23 urte pasa diren honetan berriz ere stand-up formatuko bakarrizketari heldu dio. Hori bai, 23 urte zaharrago, 23 urte jakintsuago eta 23 urte kabroiago. Ikuskizunaren promozio esku oinarriak zehazten duenez. Arratsaldeko 7:00 €8 eta lehiatilan bertan 10 €. Beste alde batetik Olaia Intziarteren kontzertua, Totemen. Olaia Intziarte etena ez da dena, biran Totem aretoko holtzara igoko da urte hasieran. Arratsaldeko 8:00 hasiko da kontzertua, eta Ester izango da kontzertuko artista gonbidatua. Sarrerak 10 € eskura daitezke. Jarraian Sormen lantegiak familia artean.
Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko dira irudimena akuiatzeko eta norberaren alderik sortzaileena indartzeko. Goizeko 11:00 ordu batak arte, Iturramako Zibiboxean. Bukatzeko liburu magikoa izeneko ipuin kontaketa. Txikitan abandonatutako etxe batean sartu ondoren, gure ipuin kontalariak liburu magiko bat eskuratu zuen. Horren laguntzaz, Lolo ezagutuko du, oheazpian bizi den monstruo bat, haurren beldur dena, eta Margarita, gaiztakeriarik egiteko gai ez den sorgina. Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 6:00 7:00 arte. Igandean, Urargi ikuskizuna Uharteko kulturetxean. Antzezleek bi elementu magiko erabiltzen dituzte, argia eta ura. Mundu poetikoak argitzen, eraldatzen eta marrazten dituen argia. Bere izaera urduri eta aldakorrarekin bidaia sentsorial batera gonbidatzen gaituen urak. Argiari uretan islatzea gustatzen zaio, gardena baita, ispilu bat bezala. Ondoren espazioa margotzeko. Ikuskizuna arratsaldeko 5:00 izango da, Uharteko kulturetxean, 3 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, 0 eta 3 urte bitarteko haur hezkuntzako zikloa doakoa izango da datorren ikasturtetik aurrera. Alde batetik, Jaurlaritzak kudeatutako haurreskoletan eta Jaurlaritzarekin hitzartutako lokaletan izena emandako 3.300 familia berriri egingo die mesede neurriak. Bestetik, Hezkuntza Sailak plazak handituko dituela agindu du. Azkenik, helburua unibertsalizazioa lortzea da. Argazki nagusian, Iruñeko Alde Zaharreko Osasun Zentroko langileak eta musukoa zeraman erabiltzaile bat. Titularrean, Osasun Sailak osasun zentroetan musukoen erabilera inposatzen du estatu osoan. Bestalde, Nafarroak baztertu egiten du oraingoz 3 eguneko autobajak ezartzea. Goiko berrian, UPNek PSN-rekin gutxiengoan gobernatzen duen akordioi uko egiten die. Hori koloretako berrietan, alde batetik, Franz Beckenbauer hilda, futboleko kaiserra. Bestalde, Erreala kopako aurkaria sadarren. Jarraian, Aresoren hitzetan, riadera ez goaz oporretan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Iruñeak etxerik gabeko 8 pertsonak aterpean jarri ditu hotzaren aurrean. Beste alde batetik, Nafarroak ez du ikusten esnea kosturik behera saltzen den zantzurik. Jarraian, Xuntak ez du alerta maila igo nahi, peietak itsasora itzuri arren. Azkenik, Oppenheimerrek 4 sari irabazi ditu urrezko globoetan. Diario de Navarraren titular nagusian, ikastetxe publikoetako 0 eta 3 urte bitarteko zikloko plazak doan izango dira datorren ikasturtean Nafarroan. Doakotasuna errenta handiagoetara edatzeak 3,8 milioi euroko kostua izango du. Argazki nagusian, musukoa daramaten hainbat pertsona Bartzelonako ospitalean, non jada nahitaezkoak diren. Titularrean, musukoak nahitaez jarri behar dira osasun zentroetan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Iruñeak errausketa gehiago egin ditu gripeak eta COVID-19 eragindako heriotzen gorakadaren ondorioz. Beste alde batetik, gaixotasun arinetarako 3 eguneko laneko autobaja proposatu dute. Olazko merkataritzaguneko PSIS deusestatua, dagoeneko obretan dagoena. Goiko berrietan, batetik, biharko elurra uste baino ahulagoa izango da. Bestalde, Carlos Calleja argazkilaria hilda. Bukatzeko, osasunak Erreala hartuko du kopan. Gara egunkariaren titular nagusian, Israelek Libanoko frontea erasotzen du eta tentsioa pizten du. Gazan suntxiketa mantentzen duen bitartean, Israelek eraso bat egin zuen atzo Libanoko hegoaldean, eta Hizbulaeko komandante bat hil zuen. Argazki nagusiaren titularrean, 2. eskuko etxe bizitzaren prezioa gorantz. Erdiko berrian, krisi politikoa. Bornek dimisioa aurkeztu dio Macroni. Goiko berrietan, Peiet Isuriak aktibatu egiten du fiskaltza eta Euskal Kostaldea mehatxatzen du. Artefaktua atalean, Lizarra Garaziko presoen alde.
Azken urteetako urtarrilean presoen alde egindako manifestazioen artean 1989koan nabarmentzen da. Lizarra Garaziko akordioen garaian, jendetsuena izan zena. Beheko berrian, Ander Lipus izeneko antzerkigile eta idazlearen hitzetan, gure lana ez da inoiz perfektua izango, beti dago airean. Berri egunkariaren titular nagusian, Nafarroan 0 eta 3 urte bitartekoen hezkuntza zikloa doan izango da datorren urtetik aurrera. Eskola publikoetan ez ezik, gobernuarekin hitzarmenak dituzten udal ikastetxeetan ere ezarriko dute neurria. Jimenok esan du doakotasuna unibertsala izango dela. Gainera, haurreskola publiko guztietara edatuko dute doakotasuna, familien errenta edozein delarik ere. Argazki nagusian, herritar bat maskara eskutan hartuta. Titularrean, maskara erabiltzera derrigortu egin du Madrilek. Osasun ministerioak behartu egingo du maskararen erabilera osasun etxeetan. Beheko argazkiaren titularrean, Franz Beckenbauer hilda. Honen ezkerrean dauden berrietan, alde batetik, dimisioa eman du Elisabeth Bornek Frantziako gobernuko lehen ministroak. Bestalde, gutxieneko soldata 400 baino gehiago igotzeko prest agertu da Madril. Argazkiaren eskuinean dauden berrietan, alde batetik, Konstituzio plazaren izena euskaraz ere idatzi behar dela berretsi du auzitegiak. Beste alde batetik, Juntos por el Cambioren ezezkoak kolokan jarri ditu Pedro Sánchezen neurri ekonomikoak. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Iruñeko Konstituzioaren plaza euskeraz ere errolatu behar dela ebatzi dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, unibertsaltasuna ez dago ziurtatua oraindik 0 eta 3 urte bitarteko hezkuntza zikloan. Bestetik, Nafarroako osasun etxeetan musukoa derrigorrezkoa izango da. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, asteartea, ostarteak eta giro hotza. Goizean goiz barnealdeko leku askotan lainoguneak izango ditugu eta izotza. Goizean ostarteak izango dira eta arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira. Goizean ostarteak izango dira eta arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira. Egunaren amaieran hegoaldeko leku askotan zerua ia estalita geratuko da. Temperatura altuenak 4 eta 8 gradu artekoak izango dira. Bihar, asteazkena, negu giroarekin jarraituko dugu. Goizetik aurrera euria eta elurra espero ditugu. Fronte bat pasatuko da eta prezipitazioa batik bat egunaren erdialdeko orduetan egingo du. Elurkota 400 eta 700 metro artean egongo da. Beraz, lurraren hegoaldeko leku askotan elurra egingo du. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da eta eguerdetik aurrera iparraldera egingo du. Egun osoan hodei ugari izango ditugu zeruan, eta horrek temperatura minimoak apur bat igotzen lagunduko du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Mikel Mundinarorekin gaude, urtarrilaren 13an Sarek Bilbon deitu duen manifestazioaren inguruan hitz egitera datorrena. Kaixo, Mikel. Kaixo, bai. Kontatu iguzu pixka bat, zein da manifestazio hau egiteko arrazoi nagusia? Arrazoi nagusia urtero egiten dugu manifestazioa da, urtero egoera baten aurrean gaudelako, ez? Eta hori da, oraindik orain, herri honek bizi izan duen gatazkaren ondoren, euskal presoen eskubideak eta hortaz beraien etxeratze prozesua gauzatu ezinik gaudelako azken batean, ez? Urtetako gatazkaren ondoren, hainbat urrats eman ondoren, oraindikan kalera atera beharra daukagu presoen eskubideen alde eta haien etxeratzearen aldarria egitera, ez? Hortaz, oro har ere esan dezakeguna da, oraindikan salbuespenezko legeria nolabait ere modu irmoan aplikatzen jarraitzen dela, urrunketarekin amaitu genuen, baina horrek ez zuen suposatu nolabait ere eskubide urraketa horien amaiera, ez? Hori izango litzateke pixka bat oro har Bilboko manifestazioari begira, markatzen ditugun helburuak azken batean salbuespenezko neurriak amaitu behar direla, presoak etxerako bidean jartzeko, ez? Eta hori nolabait ere
beharrezkoa dela nahi baldin badugu etorkizunari, nahi baldin badizkiogu etorkizunari ateak ireki, ez? Hau da, konponbidean jarri behar dugula espetxetako afera nolabait esateko, eta hori erabat bateragarria dela herri honetan bizi izan diren violentzia guztien biktimak merezi duten errespetuarekin. Eta noiz eta nola hasi ziren manifestazio hauen ospaketak? Bueno, ez dakit, egia dena da, herri honetan, nolabait ere, euskal presoen errealitate hori, azkeneko 40-50 urtetan izan dugula, ez? Hortaz, ez nuke jakingo esaten noiz hasi zen manifestazio hori, baina urtetan aurrera eraman den manifestazio bada, urtarrileko data horietan egin izan dena urtero, milaka eta milaka herritar bildu dituenak, beti ere aldarrikapen berarekin, ez? Nolabait ere konponbidean jartzearena preso iheslari eta deportatuen afera. Bueno, aipatzen duzu helburu nagusia argi dago, baina helburu espezifikorik baldago. Bueno, ikusten duguna da, azken batean salbuespen horren atzean, presoi aplikatzen zaizkien salbuespen horien aurrean, zen nolako, nolabait ere, nola dagoen azken batean, ez? Salbuespen horren barruan nolako kontu ezberdina dauden, ez? Hor ditugun, aipatu dugu, ez? Urrunketarekin amaitu genuen, isolamenduarekin amaitu genuen, baina ikusi duguna da, orain momentu honetan preso guzti horiek, preso gehientsuenak nolabait ere beraien espetxe ibilbidearen arabera etxera itzultzeko eta lege arrunta aplikatuz etxera itzultzeko bide hori nolabait ere oztopatu egiten dela, ez? Kontutan izan behar duguna da nolabait ere terrorismoaren aurkako borrokan pentsatutako legedi bat daukagula daukatela oraindikan aplikatzen, duela 20 urte pentsatutakoa eta onartutakoa, eta egungo egoerarekin zerikusirik ez duena, ez? Etak 2011an utzi zuen bere jarduera armatua, 2018an desegin zen, eta hortaz egin nahi dugun erreferentzia hori da, ez? Nik uste dute, azken batean, euskal presoen jurisdikzio kontrola nolabait esateko Madrilgo organo judizialen eskutan dagoela, ez? Ministeritza fiskala eta Audientzia Nazionalaren eskuetan, ez? Eta beti salatu izan dugun bezala, salbuespenezko organo judizialak dira, ez? Eta horrek zer esan nahi du, azkenean presoi buruzko erabakiak hartzen dituztela hemendikan 400 kilometrotara, ez? Ikusirik gainera nolabait ere horrek etengabe urratzen dituela eskubideak, ez? Hortaz, momentu honetan egoera hobea da, urrunketa amaitu da, preso guztiak Euskal Herriko espetxetan daude, EAEko herrialdean nolabait ere espetxe eskumena Eusko Jaurlaritzaren esku dago, urrats garrantzitsuak ematen ari dira norabide horretan, baina beti esan behar duguna da, nolabait ere Madriletik, hemendik 400 kilometrotara hartzen diren salbuespenezko erabaki horiek nolabait ere blokeatzen dutela auzi honi konponbidea ematea, ez? Ikusi dugu aurtengo leloak konponbiderako giltzak deitzen dela. Zer esan nahi du horrek? Bueno, guk konponbiderako giltzak esaten dugunean eta honen harira ere bai urriaren 21an Gernikan aurkeztu genuen manifestuak ere norabide horretan aipatzen zuena zen, iraganeko ateak nolabait ere itxi behar ditugula eta etorkizunekoak ireki behar ditugula, ez? Iraganetik ikasi behar dugula, baina aurrera egiteko, ez iraganean hiltzaturik gelditzeko, ez? Hortaz, konponbidean jartzeko euskal preso iheslari eta deportatuen auzia, eta baita ere nola ez, gogoan izateko eta kontutan izateko herri honetan gatazkak utzitako ondorioen konponbidean beharrezkoa dela, ez? Ondorio horien konponbidea beharrezkoa dela, ez? Eta herri honetan beraz gertatutako violentzia guztien biktima guztiek merezi duten errespetua aintzat hartu behar dugula, eta hori erabat bateragarria dela preso iheslari eta deportatuen auziari aterabide bat ematearekin, ez? Hortaz, hori da esaten duguna, guztiok daukagula honetan urratsak emateko, argi dagoela borondate politikoa behar dela gaur egun eskubideak urratzen jarraitzen dituen arazo bati irtenbidea emateko, baina uste dugu baita ere guztiok izan behar garela giltza aurrera egiteko, ez? Azkenean ezberdinen artean akordioak erdietsiz eta mobilizazioaren bidez mobilizazioa ere beharrezkoak direla norabide horretan, ez? Eta zentzu horretan guztiok garela nolabait ere giltza guzti hau konponbidean jartzeko eta etorkizunari ateak irekitzeko.
Etaren desegiteak eta urteetan zehar gertatu diren beste gertakizun batzuek, nola eragin diote ate hauen irekiera eta itxierari? Aipatu duan bezala, azkeneko urte guzti hauetan urrats garrantzitsuak eman dira, baina guk aste honetan ere aipatu dugun bezala. Etaren indarkeria amaitu ondoren dena bideratuko zela esaten zuten guzti horiek, orain etengabe ari dira, etengabe daude ezer aldatu ez dadin, eta denak berdin jarrai dezan, Eta guk egiten dugun galdera da, nork du egoera hau betikotzeko interesa, Azkenean, urruntze politikak etak bere jarduera amaitu eta 10 urtera igaro gertatu zen, nolabait ere esateko, eta azkenean urruntze politika horretatik ere hainbat hamarkadetan esaten zuten ez zutela presoen eta haien familien oinarrizko eskubideen aurka egiten, eta nolabait ere ikusi da gero, hori, beraien argudio hori, sostengu sozialik gabe gelditu zela, Azken batean guk indarkerien zikloa da itxi nahi duguna eta egiazko baketze bat lortu nahi dugu, Elkarbizitza eta konponbidea ekar ditzan nolabait ere, giza eskubideen eta bakearen kultura ezar dezagun nolabait esateko, Eta azken batean indarkerien ziklo hori ez errepikatzeko benetako bermea dela uste dugu esaten ari garena, Pixka bat horretatik, nik uste dute argi izan behar duguna da, urte guzti hauen ondoren herri honek merezi duela agertoki berri bat, eta agertoki horretara joateko urratsak ematen ari garela, baina denon artean azken bururaino eraman behar dugula hori. Eta honen arira, nolakoak dira irekin nahi dituzuen ate berriak? Etorkizunerako ateak, justu eta justu batean oinarritutakoa, giza eskubideak guztien giza eskubideak errespetatuko dituen garai berri bat, nun atzean geldituko diren sufrimendua eta beraz, herri honetan egon diren biolentzia eta eskubide urraketa guztiak. Manifestazioan ze parte hartze maila espero duzue? Urtero milaka eta milaka elkartu izan gara Bilboko kaleetan, aurtengoan ez dugu gutxiago espero, azken batean manifestazio hortan ikusten dugun argazkia badelako nolabait euskal gizartearen gehiengo baten argazkia, Euskal gizartearen gehiengo batek aspaldi esan du konponbidean jarri behar dela presoen auzia, eta hori urtero ikusten da, nolabaiteko eragile sozial, politiko eta sindikal gehientsuenak edo gehienek bat egiten dutelako, eta milaka eta milaka herritar elkartzen dituelako, Hortaz, urtero ala izan du da, eta urten ere ala izango da, Euskal Herriko gehiengo sozial eta politiko batek konponbideak eskatzen ditu, eta Euskal Herri honetako gehiengo sozialak ere bai, Alde horretatik, uste dugu, babes hori berriz ere izango dugula, azken batean herri honek nahi bat adierazten duelako manifestazio horrekin, eta nahi hori da aipatzen ari garena, etorkizuneko ateak ireki behar ditugula, preso ieslari eta deportatuen auzia konponbidean jarri behar dugula, eta nolabait ere iraganean hiltzatu gabe aurrera egin nahi duen herri bat nahi dugula. Eta nola uste duzu eragin dezakeela hiritarren parte hartzeak helburuen lorpen horretan? Gu beti esan dugu mobilizazioa garrantzitsua dela hemen aldaketak emateko, eta beti esan dugu borondate politikoa garrantzitsua dela, baina borondate politiko horretatik aparte, kaleko mobilizazioa, kaleko aktibazioa beharrezkoak direla, nolabait ere aldaketa hauek emateko, Eta norabide horretan uste dugu herritik egiten den edo mobilizazio horietatik egiten den presio horrek, nolabait ere gizarte presio horrek ere lagundu behar duela hemen konponbide urrats horiek ematerako bidean. Hortaz hori da, nik uste dut oso garrantzitsua dela kalean jarraitzea, salatzea oraindikan salbuespenezko neurriak aplikatzen zaizkiela euskal presoei, salbuespenezko legedi baten nolabait ere horren barruan daudela oraindikan ere, eta nolabait ere etxerako bide hori oztopatzen ari zaizkiela, Eta hori gizartearen gehiengo batek urtero adierazi du Bilboko kaleetan, eta urten ere ala izango da. Erakunde publiko baten edo batzuen babesik jaso duzue manifestazioaren inguruan?
ez dakit zeinetaz ari zaren, gu nolabait ere manifestazio honi babesa eman dioten, aipatu dizudan bezala, Euskal Herriko eragile politiko, sozial eta sindikalak hainbatek eman diote, gaur egun sindikatuen gehiengoak, Euskal Alderdi gehientsuenak ere bai, babesa eman diote, eta hortaz, nolabait ere, lehen aipatutakoa berriz errepikatzen dut, herri honetako gehiengo sozial, politiko eta sindikal baten ordezkaritza egongo dela milaka eta milaka herritarrekin batera. Nola ari zarete jasotzen euskal gizartearen barruko iritzi ezberdinak? Bilboko kaletan ikusten da urtero, ez? Bilboko kaletan berriz errepikatuko dute erantzuna, baina Bilboko kaletan ikusten da urtero, herri honen gehiengo batek konponbidean jarri nahi dituela sufrimendua eragiten jarraitzen dute. Kontrako iritziak, nola jasotzen dituzue? Kontrako iritziak, segun eta zezentzutan joaten diren, ze ikusten ari gara baita ere, batzu zenbait sektoren aldetik egiten den ahalegina nolabait ere guk esaten ari garena desitxuratzeko eta inkluso kriminalizatzeko. Horre nolabait ere sektore batzuk badaude, horri nolabait ere gezurren eta kriminalizazioan bidez eragiten ari direnak. Azken batean, estatu bati espetxe politika irizpideak ezarri ezin dizkioten biktima elkarte batzuk daude, sektore batzuk daude, edo beste sektore batzuk non biktima kopuru handi baten iritziaren aurka nolabait ere existitzen ez den indarkeria politikoki erabiltzera jotzen dutenak. Ezer alda ez dadin nolabait ere tematuta daudenak eta jarrera politikoiek nolabait ere oraindikan mantentzen dituztenak. Nik uste dut, eta jakina baita ere aparatu judizialaren zati batek ere, joera nolabait ere ideologiko politiko oso konservadorea eta nabaria duena, bere postuetan ere gotortuta dago. Pertsona horiek nolabait ere, euskal preso horiek espetxetik ateratzeko prozesuei aurre egiteko ez ezik, nolabait ere posizio politiko orokorrei ere estaldura eman nahi direna, eta nolabait ere gotortu nahi direnak mendekuan eta gorrotoan. Guk argi eta garbi esan behar duguna da eta esaten duguna da, eta gaur egun ez dela existitzen, elkarbizitzaren bidean aurrera egiteko garaia badaukagula, eta horrek funtsezko bi gairen inguruan akordioak lortzea eskatzen duela. Alde batetik, aipatu dudan bezala, biktimen mina alderdikeriaren mesedetan ez erabiltzea, eta bestetik, salbuespenen amaieragatik bakarrik eman daitezkeen kartzelen arazoari irtenbidea ematea. Hau da, salbuespena indargabetu eta lege arrunta aplikatu. Uste duzu manifestazio hauek urte gehiagoz egiten jarraituko direla? Nahiko genuke ezetz, horrek esan nahiko luke, konponbidean jarri dugula preso islari eta deportatuen auzia. Hori gertatzen ez den bitartean, ziur nago euskal gizarteak berriz ere erantzungo duela eta behar den guztietan aterako dela kalera, baina esaten duguna, hurrengo urtean ez balitz manifestaziorik egongo, arrazoia izango litzateke hori konponbidean jarri dugula auzi hau. Hortaz, ikusi beharko dugu urtetik urtera nola ematen diren urratsak eta nola aurreratzen dugun lortu nahi dugun helburu horretan. Azken batean lortzea preso ieslari eta deportaturik gabeko agertoki bat. Eta ja bukatzeko, zeo zer gehiago esan nahi duzu, hemendik jendeari edo... Animatu, hemen entzuten eta ikusten ari zareten guztiak, animatu nolabait ere mobilizazioan parte hartzera, Bilboko kaleetara joatea, eta azkenean guk esaten ari garenarekin bat egitea, nik uste dut konponbiderako giltzak izan behar garela, giltz pila bat izan behar garela, nolabide horretan guztiak bat egin behar dugunak, zenbat eta gehiago garen, orduan eta urrutiago iritsiko gara gure helburutan, eta honek guztioi egiten digula nolabait ere mesede, herri honek aurrera egiteko nolabait ere konponbidean jartzea oraindikan sufrimendua eta eskubide urraketa sortzen dituen arazo bat, guztiok aterako garela garaile, eta guk beti esan dugu herri honen etorkizuna eraikitzeko beharrezkoa direla atzean gelditzea nolabait ere sufrimendua eragin duten auzi guztiaiek, eta horretarako guztiok izan behar garela parte, denok garela beharrezkoak, eta Bilboko kaleak bete behar ditugula
herri honek argi eta garbi esan dezan, gatazken ondorioa, gatazken ondorioen fase hori itxi behar dugula, eta etorkizunari ateak ireki behar dizkiogula, herri honek benetan merezi duela. Bale, mil esker gurekin egoteagatik, eta espero dugu manifestazioaren helburuak lortzea. Bale, eskerrik asko zuei. Bueno, ondo izan. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.